De Izquierda por la Independencia le corresponde el uso de la palabra a la senadora Bideguren Gabancho. Eskerrik asko mahaiburu, senatari Jaun-Andreok, arratsaldeon. Abenduak 1 munduko IESaren eguna dela aprobetxatuz, Ezker Konfederalaren taldeak IESaren aurrean ditugun erronkak planteatzen ditu eskuartean ditugun mozioaren bitartez. Eta eskertzekoa da. Eskertzekoa da senatuko eztabaida politikora gai hau ekartzea, agendan jartzea, eztabaidatzeko aukera hau ematea, eskertzekoa da benetan. Eta Antonelli Andreak planteatzen zigun zein hitz datorkigun burura IESa entzuterakoan. Niri hotzikara datorkit burura. Hotzikara hitzak berba biditu, hotza. Eta hotza, Antonellik ondo adierazi dauen moduan, hotza ezjakintasunaren aurrean hotza sentitzen genuelako, impotentziaren aurrean hotza sentitzen genuelako, ikara zelan ez gaixotasunen aurrean eta heriotzaren aurrean ikara, baina hotzikarak berotasuna be sentiarazten du gure gorputzean, eta berotasuna da momentu honetan sentitzen doana. Esperantza daukagulako helburuetatik gero eta hurbilago gaudelako. Ez da makala oraindik pandemia honekin bukatzeko dugun erronka, baina egia da gaur egunean daukagun panoramak ez daukala garai batean eduki dugunarekin inongo zerikusirik. 80-90 hamarkadak garai ilunak izan ziren. Gure herria benetan gogor astindu zuen IESak, heriotza asko sufritu ditugu inguruan. Gainera oso edapen askarra izan zuen birusak eta ezjakintasunak, informazio faltak eta beldurrak estigma eta bazterkeriari egoak eman zizkion. Baina garai haietan ere txarrenetik onena ateratzen jakin genuen eta arazoaren bisibilizazioan nire herritik Bermeotik bere garaian egindako lanaz benetan harro sentitzen naiz. Hitzartze hau prestatzen egon naizenean asko gogoratu naiz Josu Unanuerekin. Bilkide, lankide eta laguna, berak utzi digun legatua oso presente daukagu oraindik. Txo IESaren sortzailea izan zen Bermeon, 1988an jadanik. 82an Telau elkartean eta bere sorreran sartu zen. Euskal Herrian eta estatu mailan IESaren aurkako borrokan lan izugarria egin du eta zalantzarik gabe berak eta bere moduan beste askok erakutsitako aktivismo komunitarioa eredugarria izateaz gain, gaixotasun honen borrokan giltzarria ere izan zen. Medikuntza arloan ere benetako aktivismoa egon da. Eta gaur egun zientzian emandako aurrerabidei esker egoera nahiko ezberdina da. Momentu honetan, tratamentu retroviralei esker gaixotasun kroniko bat izan daiteke. Momentuz ez dago sendabiderik, ez dago txertorik, baina gaixotasunarekin ondo zaindu ezkero bizitza luzea izan dezakegu. Baina non dago koska, non ditugu erronkak gaur egun pandemia honekin bukatzeko, dakigun dena jakinda ere, oraindik urtero transmisio eta diagnostiko berriak ditugu. Eta benetan kezkagarria da gainera kasu batzuk berandu diagnostikatzen direla sistema immunologikoa jadanik kaltetuta dagoenean. Honek dituen ondorioekin bai norbanakoan eta baita kolektiboan. Ez dakit ahaztuta daukagun gure herrietan gertatutakoa, ez dakit beldurrak kendu diogun gaixotasunari, baina senatari Jaun-Andreok, jakin badakigu heziketa afektibo sexualean aurrera pausoak behar ditugula. Ez bakarrik gazteetan eta hezkuntza zentruetan, baita ere nagusiekin edota osasun eta gizarte arloko profesionalekin. Badakigu prebentzioan gehiago egin behar dela. Sexu transmisioko gaixotasunak ekiditzeko azken hamarkadetan ikusi dugu okerrera egin dugula honetan. Eta badakigu baita ere froga serologiko gehiago behar ditugula. Toki irisgarriagoetan eta erosoagoetan egiteko aukerak baliatu behar ditugu. Badakigu estigmarekin bukatzeko alegin horretan utz egin dugula eta pedagogia asko dagoela oraindik egiteko. Eta badakigu ez dugula birusarekin bukatuko munduko herrialde guztietan birusarekin bukatzen ez badugu. Eta egia da hilkortasun tasa asko murriztu dela, baina oraindik 2023an minutu bakoitzean norbait hilda IESarekin. Eta ekialdeko eta hegoaldeko Afrikan IESaren egoera oso kezkagarria da, baita infekzio berriengatik, baita heriotzengatik. Beraz, gaixotasunaren kalte nabarienak pairatzen ari diren herrialde eta kolektiboetan foku berezia jarri behar dugu birusarekin bukatzeko.
Beraz, urte guzti hauetan asko aurreratu den arren, txertoa hurbil daukagula ikusi arren, giza immunoeskasearen birusarekin, epidemiarekin bukatzeko helburutik urruntzeko arriskua egon badago. Beraz, senatari Jaun-Andreok, abenduak bateko diskurtso politiko eta polit honetatik harago ez dezagun galdu ikuspegi globala eta arduraz joka dezagun pandemia honekin bukatzeko herrialdeen arteko fondoak erabakitzerakoan. Eta arduraz eta ambizioz joka dezagun baita ere testuinguru epidemiologiko bakoitzak eskatzen duen neurri eta aurrekontuak erabakitzerakoan. Gaurko hitzak Ruego vaya finalizando, señoría. Acabo, presidente. Gaurko hitzak ekintzekin batera joango aldiren galdetzen diot nire buruari. Senatari Jaun-Andreok, hitzak garrantzitsuak dira, baina ekintzak osenago entzuten dira. Beste barik, eskerrik asko. Gracias, senadora Bideguren.